Bueno, 29. ariketa honetan, berriro, zatiki aljabrikoen arteko eraketa batzuk egingo ditugu, kasu honetan, kombinatuak. Zatiketa bat eta gero biderkaketa bat, orduan zein behar dugu. Gogoratu beti lehen, parenite artean dauden eragiketak egiten direla, zatiketa denez, gurutzean bidetzen dugu. Bat bider x gehi bat goian, beraz, x gehi bat, zati x bider bat x behian. Eta hori, bider x zati bi. Vale? Ez dugu ipintzen parentesia, barrukoia egin dugulako. Orain, bidertzen dugu, zenbakitzailearekin, x gehi bat bider x, zati x bider bi. Eta orain bai, x-a simplifikatzen dugu, eta emaitza x gehi bat zati bi. Vale? Zuzan da A, eta B, beste eragita kombinatu bat, x gehi bi, zati x ken bi, zati x. Bueno, lehenengo beti, barrukoa, parentesi barrukoa. Eta kenketa denez, MKT egin behar dugu. MKT, x eta x gehi biren artean, bien biderkaketa. Vale? Horren egiten dugu. X gehi bi ipiniko dugu baten laburrago dalako. Aldeuz ipini zatiki bakoitzaren azpizan hori eta gero kenketa egin. Denen, junbizari pizkat ikasten egiten arinago egiteko dana batera. Hori beti, kenketa bat badago zatiki, minus bat badago zatiki baten aurrean, kontuz. Orain, bi zati x egon denez eta zati x gehi bi ipin dugunez gehituta, orrun bi bider x gehi bi egin behar dugu. Ken, tamen ja parentiz bat ipintzeko prest egon bigara. Denaen ez dugu behar, ze goian zenbaki bakar bat dago, beraz, berarentzako da minusa, eta bider x egin behar dugu. Vale? Orain, goian bidertuko dugu, bx gehi lau ken bx, beraz, bx eta bx kenduko dugu, eta x bider x gehi bi behian. Barkatu. Atzera joko du, ze, hau da, azteketa baten gertatu alzaizuna. Eta ez dut egin nahi, gertatu jan eri bai. Ze paseat? Jandotela, batzu ja konturatu da, baina, jandotela zatiketaena. Hemen dago zatitzen, zati x ken bi, zati x. Bai? Berdin. Orain, jarraitzen dugu, lehengo moduan, ez? Denein duguna, x bider x gehi bi, eta goian, bi x gehi lau, ken bi x. Zati, x ken bi, zati x. Bueno, bi x minus bi x kenduta, eta egiten dugu zatiketa. Guruzatu da, lau bider x, lau x, eta behian, x bider x gehi bi, bider x ken bi. Goiko x-a, lauaz bidetzen dagoena, eta beko x-a, simplifikatu ingo ditugu. Eta geratuko da, lau zati x gehi bi, bider x ken bi. Listo.